Egunon, gaur etorri nahi izan dugu ona, lehenik eta behin informazioa jasotzeko, eta bigarrenik elkartasuna adierazteko. Eta informazioa oso larria da, Josu ez dago bat ere ondo, oso oso larri dago, eta uste dugu ezin dala pasatzen utzi egun bat gehiago ere, egoera honi erantzun bat emateko. Premiazko egoera da, eta estatuari, gobernuari, peperi, esaten diogu, amaiera eman dizaiola egoera honi. Uste dut, estatu honek ez duela buruan zuzenbide estatua denik. Hau, talion legea da. Espainian aplikatzen ari da talion legea. Eta Europa demokratiko batean ez dago horrelakorik onartzerik. Beraz, eskubideak aplikatu daitezela, legea aplikatu daitezela, eta bai Josu eta bai bera bezala dauden beste 13 preso gaizo atera ditzatela behingoz kartzelatik.